Eskerrak eman nahi dizuegu bertaratu zareten guztioi. Azken egunotan aipatu dugun bezala, korrika apirilaren 4an Arestik abiatuko da, eta apirilaren 14an 2500 kilometro egin ondoren Gasteiza iritsiko da. Hori da, Arestik aterako da, Arestik edo Aresetik berdin da, biako ongi esana daude. Arestik aterako da ostegunean eta ostirala larunbat igandean asteburu osoan ibiliko da Nafarroan gora eta bera. Eta, bueno, astelenian iparraldera joanen da eta berriz ere sartuko da, eta astelenen eta asteartean berriro ere segituko du Nafarrotik. Orduan 5 egun, ibiliko da korrika gora eta bera. Iruñera larun batean aigatuko da, apirilaren 6an. Ordubiak aldera sartuko da Olatz aldetik, Sarriguren aldetik, eta, bueno, Iruñerriko ekialdetik edo ibiliko da, Sarriguren, Mendillorri, Mutila, eta, bueno, hortik gero sartuko da momentu batean Iruñan, Arrosadia eta Iturrama, eta berriz ere, pixkat urrunduko da Zizur aldera, berriz ere bueltatzeko, Baraiei Donibane, Zabalgunea, eta aldezarrera pasako da gutxi gora bera 5 aldera. Bai, hortik aldezarretik iparraldera joko du, eta Alduzelai, Bizpintxuri, Berriozar, Arrotxapean, Txoaitxa Andrea, Burlata, Atarrabia eta Uarte, eta ja hortik, bai, agur esango digu korrika. Autobusen zizandete, oazeroki, hartu biharko Urtesa. Urtesa. Akonda, Abialesa, Atafaiesa, Arrucalesa, Akorrika. ¡Korrika! ¡Ay, ay, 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 ay! ¡Ay, pues ya habría izango da baja! ¡Ay, la otra! ¡Ay, a ver, no se me sacaba! Por favor, Mercedes. Camila, ¿puedes pescar del río? ¡Ay! Bueno, ¿qué pasa? ¿Me sacaba, Hau da, txatriakoa
Hartuko duzu, ekiko. Mojape. ¿Y te miren? ¿Susana? Javier, Juan, José, Javier, ¿Erdian ese? Porque el duro hautzan taldeko betra. Eta erotzen zara, bale? Bueno, señora, ikusten baduzu aurreratzen ari dela gehiegi, gelditu. Bale, kaputxatik, zu. Kaputxatik. Venga, orain bat. Prezaude, kontuz! Prezaude! Ese? Zurekin! Guazen duditasun baja. Zurekin! Guztiokin! Euskararen alde beti! Korrikaren alde beti! Gora eta! Gora guda! Gure irakasleak! Otzean! Taldea! Galdetuko diozue zuen buruari. Klika! Ze? Ez dakit azalpena. Ez dakit. Nopeitek bakinik ez dakit. A ber, ni heldu naiz orain Benidorretik eta bani joan Irainetara. Bueno, klika horrekin, pixkat esan nahi izan duguna, klika berez da, ordenagailuarekin, ordenagailuko saguarekin egiten dugun hori da klika egitea. Eta, klika egitea horixe da, azken batean, klika egiten dugun bakoitzean, erabaki bat hartzen dugu, zerbait hautatzen dugu, edo web horri batean sartzen gara, edo ordainketa bat egiten dugu, eta hori azken batean hori da, auto bat, erabaki bat, guk hartzen duguna, eta modu librean hartzen duguna, Eta horixe, pixka bat hori da, pixkat esan nahi duguna klika horrekin. Beraz, edo bide bat jartzegatik, ikasle bat matrikula egiten duenean euskaltegi batean, hori klika egitea da. Edo euskara bera erabiltzea ere, hori klika egitea da. Osasunak, hemengo taldeak egin duen bezala. Horixe da auto bat, erabaki bat, eta gure esku dagoen auto bat dela. Orduan, horrekin jende animatu nahi dugu erabakiak hartzera. Nahi dugu jarrera aktibo bat izatea euskararen gaian. Animatu nahi ditugu erakundeak, pertsonak, erakundeak, kompromisoak, euskararekiko kompromisoak hartzera.
ritmora. Fermin, nola da, jau. Gure ritmora. Klika, korrika, klika. Gure ritmora. Klika, korrika, klika. Korrika! Jai beroa, oraingoa, gerokoa. Oreka ez galtzeko oinarri sendoa. Hauxe da gure leloa, posiblea da klik aldatzea. Elkarren artean konektatzea. Praktikatzea. Euskara gure artean bizitzea. Lantalan banaka taldean aukeratu zure lekua bidean. Herriaren arnaza sentitzen da. Korrika datorrenean. Zugabe, hau ez da posible. Orain gaur eta hemen dena da posible. Gure ritmora. Klikiti, egin klika. Nire zure gure ritmora. Klika, korrika, klika. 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 Korrika! It's never enough in the moment, no matter who I go home with. Late nights awake and alone with myself again, and it's lonely. I'm good, it's a good time. Keeping all my cousins in a straight line. I can't believe it all comes to nothing. Emily, let the night take me down the rabbit hole. Dug in deep with my unbelief, and I'm running on empty. 3, 4, 5, all the steps lead right down the rabbit hole. Gotta get out of my head tonight. Let's forget